Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon, astelena da eta nabari da gure kafe makinara dagoen jende jarioaren ondorioz. Astelena ona izan dezazula guztiek bereziki atzo etxarri aranatzen egon zinetenek. Otsein lelopean milak euskaltzalek Nafarro oinez 2023 ospatu zuten eta goizetik gauer arte ibili ziren gustora eta parrandan. Antolatzaileek diote erabateko arrakasta izan zela festa eta Andramari ikastola oso eskertuta dagoela. Badakizue. Guk festa egiten dugu, baina beti helbururen batekin. Bai, atzo asko gozatu zuen jendeak Joseba Tapiaren trikitixaren doinu goxoekin, baina gaur iratzargaioarena entzutean, orduan komeriak. Buruak orkuta freskatuko dira. Lesakan bai, aieginez, erri-ferri, atxeginez. Euskaratik helduta guazen, arnaztu Nafarroa toinez, otxin lau izetara ozen, abestu Nafarroa oinez. Bai, asteburua amaitu da eta lanera itzuli behar. Aste batzuk besteak baino gogorragoak izaten dira, baina gaur zorteduna gara, egutegiak dio egun berezia dela. Bai, urriaren 9 postaren mundu eguna da eta badakizue bigarren kafean oso postal zaleak garela. 1979an Posta Batasun Unibertsalak urriaren 9 postaren munduko eguna aldarrikatu zuen Tokion egindako batzar batean. Posta sektoreak munduan duen rolari buruzko kontzientzia sortzeko modu bat omen da. Ospakizun honek beste batzuek ez bezala, ez du urteko lelorik, baina bere zutabe estrategikoak nabarmendu nahi ditu. Berrikuntza, integrazioa eta inklusioa. Postal baduzu etxeko buzoian, antxe kontatzen dut bidai berria. Urrunerako behar askotan aurkitzeko, hemen barrenean egia. Zarautzen itxasoa. Kalkulatu zenbat irauten zuen nudak, zer esan nahi ote zigun zeruak. Milioi bat 550.000 arnas, nahiko dira sentitzeko bizitzaren pultsoa. Azken San Juan suan ikusi zintudan, ez dut gogoratzen azkenik. Azala gertu sentitzeko jantziak, noiz kendu zen izkidan soinetik. Zertarako baliote zuen... Gauza gutxi egongo dira gutun bat baino intimoagoak, baina zoritxarrez edo zorionez gutun batzuk ospetsu egiten dira eta irakurtzeko aukera izaten dugu. Adibidez, hau. Fidel, gauza askotaz oroitzen naiz ordu honetan. Maria Antoniaren etxean ezagutu zintudanaz, etortzia proposatu zenidanaz, prestakuntzen tentsio guztiez. Egun batean, heriotza gertatuz gero, nori abisatu behar zitzaion galdetu ziguten, eta galderak guztio kolpatu gintuen. Che Guevarak Fidel Castrori idatzetako gutuna dau, Fidelek berak 1975 urriaren 3an jendartean irakurri zuena. Gaurko egunez hil zuten Ernesto Guevara iraultzaile mediku pentsalari eta politikaria La Higueran. Que estamos solos y no va a volver. Guevara para darme la razón de no verte tendida en mi colchón. Y mientras tanto, estrépito de andamios, pateras y naufragios desvelan nuestro sueño. Y mientras tanto, si hoy se cae La Habana, el día de mañana, ¿quién será nuestro dueño? Así yo canto para recordar que sigues a mi lado.
Edo beste pertsona ospetsu baten gutun hau. Ohikoena gutunak idatzi eta ahaztuta ustea da. Baina bidaltzen baditut, nire ni sekretuaren zati txiki bat milatara dagoen norbaiten eskuetan dagoela sentitzen dut. Bere buruari galdetzera doana zer karajo irakurtzen ari den. John Lennon musikariak idatzi zuen gutun hau 1961 urtean. The Beatles taldeko kide izandako Stuart Sutcliffe-Lee zuzendua zegoen. Lennonen gutunak batu eta liburu mardul bat argitaratu zuten duela urte batzuk. Orain, bere ni sekretua ez da hain sekretua. Imagine all the people living for today. Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for. Gaurko egunez jaio zen John Winston Lennon Liverpoolen The Beatles taldeko kantaria eta beste askoren konpositorea izan zen. Taldearen kanta gehienak ondu zituen Paul McCartneyrekin batera. 1975ean erretiratu zen musikaren mundutik Sean seme txikia azteko, baina 1980ean itzuli zen Yoko Onorekin batera Double Fantasy album berriarekin. Urte horretan bertan hil zuten. Sean Lennon bera ere gaurko egunez jaio zen bere aitaren urtebetetze egunean. Duela 10 urte Hunter Davisek, Beatlesen biografia baimendu bakarraren egileak, Lennonen gutun pribatuak bildu eta editatu zituen. Ia 300 gutun eta postal Jonek bere senide lagun, neskalagun, maitale, zale eta ez ezagunen bati idazten zizkionak. Hori eta asko Jonen beraren marrazkiekin ilustratuta daude, eta hitz jokoak, ahokorapioak eta askotariko txentxek dituzte lagun. Edozein liburu dendatan topa dezakegu liburu hori, prezio txukunean. Beste gutun batzuk ordea aurrearen prezioan saltzen dira. Duela urte batzuk, Zode Bizenkante etxeak Jacques Brel abeslariaren gutun batzuk saldu zituen 1.000.000 baten truke. Gaurko egunez hil zen Jacques Brel, abeslari, kantautore eta aktore belgikarra izan zen. Frantsesezko hiztuna izan zen eta horixe izan zuen etxeko hizkuntza familiak flandiar jatorria eduki zuen arren. Bizitzaren erdia baino gehiago Parisen igaro zuen eta bertan lortu zuen sekulako arrakasta. Birikako minbiziak jota hiltzen Paristik gertu, gaurko egunez, 49 urte besterik ez zituela. Tu m'as gardé de piège en piège. Je t'ai perdu de temps en temps. Bien sûr, tu pris quelques amants. Il fallait bien passer le temps. Il faut bien que le corps exulte. Mais finalement, il nous fallut bien du talent pour être vieux sans être adulte. Gustora irakurriko nituzke gaurko egunez jaiotako idazle baten gutunak izan ere, 54. urteko urriaren 9 Eustakion Mendizabal txikia jaio zen. Lazkaoko Beneditarren komentura joan zen ikastera, eta bertan piztu zitzaion euskararen ganako zaletasuna. Bere eskuetara erortzen ziren euskal liburu guztiak irensten omen zituen, eta idazten hasi zen. Ez, nahiago dut, 1000 aldiz nahiago, irripar zuriz gezur esan, edo isildu, betiko. Zure bihotz xamur, on egiez pata zorrotzaz, berri zula baino. Algortan, polizia espainolak tiroka hil zuen Eustakion Mendizabal, 29 urte zituen. Euskadiren zatil dirata gorputzak arantzaz beterik arroa di kantauri itxasoa taien betiko loa betiko. Ziur naiz gutun ospetsu horietako asko erantzun gabe geratuko zirela. Garai hartan, etzen Gostin kontsideratuko, baina seguru Gostinak sortzen duen ezinegona sentitu zuela noizbait, Lennon, Guevara, Brel edo txikiak. Gostina zarituko gara gure terapeuta gustokonarekin, Dona Peian izenietorekin, eta galdera batzuk jarri ditugu Instagramen.
Eta Josune Belez de Mendizabal ere izango dugu gurean, virtualki. Asteburuan gertatutakoa errepasatuko dugu. Eta asteburuko gertakari ahaztezin horietako bat Gazan gertatutakoa da. Elkarreratzeak egingo dira hurrengo egunetan Palestinaren alde eta horren arira elkarrizketatuko dugu. Bai, Juli. Barkatu. Eta asteburuko barkatu. Jesus, astelena. Xabier Lertxundi eta Aritz Alberdi ezagutuko ditugu gaur eta herrian antolatu dituzten buru jabetza jardunaldiak izango ditugu izpide. Badakizue urriak 9 ditu gaur eta astelena da ongietorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Egunon, June Romateti Barguren. Esnatu, kaixo, egunon. Goiuri ezei zarandia ze asteburua, Bai? Bai. Lan ibili naiz. Hoixe. Bai. Lan. Bai. Bai. Soinu teknikare gisa. Bai, ziur. Bai, egia da. Bai, hori ere egiten duzu. Noski. Zuekin June Romateti Barguren, egunon, zuekin Goiuri ezei zarandia, egunon. Egunon. Eta zuekin izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 640 garrena du, urriak 9 goizak 10 eta 17 minutu, eta hemen 3 gara, baina txata daukagun bezala ikusita, milaka garelare esango genuke. Orain txegingo dizuegu kasito denoi, Gorka, Rekizap, Indioker eta kompainia. Naiz irratian zarete, bigarren kafean, ongietorri guztioi! Bagoa, zuzenean txatera, hau da festa, ondo irutze zaizue kubatar doinuekin abiatzen badugu saioa? Noski. Piskatola gorputza eta gerria dantza jartzeko? Epa! Indiokerrek egunon gaztiak eta Rekisabek egunon eta egunon indiokerri. Bale, guri ere bai. Ez dakit oso ondo zesan nahi zuen. Gorkak egunon, atzo gostin bilatu non. Bai, oso grazioso izan zen, jarri ditugu galdera batzuk Instagramen, jakiteko gostinarekin izan duzuen esperientzia. Eta lehenengo galderari Gorkak erantzun zion, zer da gostin? Eta bigarrenari erantzun zion, oso ondo azalduz, zer sentitu duen beak gostina jaso duenean. Beraz pentsatu nuen, hemen 30 segundo pasa dira lehenengo galderatik bigarrenera, eta denbora eman dio begiratzeko zer den gostina. Goiuri aurten arroxa marean egongo zea, noiz da? Bai, urriaren 29an esango nuke dela, guantxe esango dizut, Katxalin martxan esan nahi duzu, ezta? Urtero joaten naiz eta pentsatzen dut urriaren 29 izango dela, bai, izaten da urriko azken igandean eta 29 da, beraz, han izango naiz bai. Goizeko 11etan Alderdi Edertik abiatuko da. Eskerrik asko nire alkandoragatik, Aidi hemen alkandora berria dela, Indiokerrek dio bai, alkandora polita, Inigo. Eskerrik asko gaztek, baina ez da berria, Eta berriro kontatuko du historia. Hola! Pua. Orain kontatu. New Orleansen erositakoa da. Bida, entzungo bazenit, hitz egiten dudanean, jakingo zenuke nun erosi nuen. Kontua da, Gorka eta Indioker, zuia kaso interesatuko zaizue eta bigarren eskukoa da, eta aste santutan erosi nun. Beraz, oso berria ja ez da, bi arrazoiengatik. Baina Nashvilleen erosi nun, eta grazia egiten dit, Nashville izango da niretzako
hola, guayismoaren hiri horietako bat, ez? Nashville, da, bai. Bueno, bat zer musika zare garen ontzako, Nashville ikono bat dalako, ez? Eta bertan, bidai lagunek, mareatu ninduten, joan behar dugu East Nashvillera, zehaude oso denda guapoak, viniloak erosteko bigarren eskukoak eta arropa eta ez da egize, eta Nashvillera itxi berri gara, eta zea, arropa eta viniloak erostea joan behar du lehenengo gauza. Bueno, bale, bagoaz. Inorketzun ez erosi. Bueno, zuk. Eta ni izanien, bueno, oain itxin 2 minutu, zenik gauza parat ikusitut, hau da, vinilo batzuk erosi nituen etxeako, eta bainik ez ditut ez da entzun. Baina erosi nituen. Zein da zure maite duta, Jone Romate Tibarguren Anderea? Ba, nire maite duta da urtarogekin lotzen ditudan pelikulak. Maite dut pentsatzea, badatorrela batez ere neguarekin lotzen ditut asko. Eta pentsatzea neguan eta gabonetan badaudela pelikula batzuk bai edo bai ikusiko ditutenak eta adibidez The Nightmare Before Christmas edo Pesadilla antes de Navidad gaztelaniaz da pelikula bat betidanik gustatu zaitena, oso txikitatik eta beti neguarekin lotzen detena, orduan negua irister dagoenean badakit hori datorrela edo badaude horrelako pelikula pila bat urtaroekin lotzen ditudanak eta maite ditut. Ze ona. Revolucionario, comandante, nos conduce a nueva empresa, comandante, donde esperan la firmeza, comandante, de tu poder. Noiz hartzen da udazkena? Urriaren... 21. Ordu aldaketarekin? Ez. Esango nuke 21. Udazkena... Igual sartu eta ezkianteatu. Uda iraian bukatuko zanez? Udazkena sartu du. Ez da iraiaren 21 udazkena. Barkatuko diazue. Uztailean baino eguraldi milaldi zobea daukagu eta egia esan astutan nengoen, baina udazkenean gara. Bai, niretzat oraindik iraila da. Bai, Iker Laurobaren udazkena eta beste hainbat udazkenei buruzko kantu jarri genituen irailaren amaieran. Bai. Ni badut maite dut eta maite dut eza. Nahi duzu baten bat tartekatzea goiut. Bai. Maite dut atzo ikusi nuen publikazio txiki bat edo, entrevista baten lerroburua zen, Irutxuloko hitzak publikatu zuen Oiana Raskin, Lamia Mari DJ-ari egindako entrevista, eta lerroburuak hauxe dio. Afrikako eta Latinoamerikako musika jartzen dugu, haiek ez dauden espazioetan. Haien musika nahi dugu, baina ez haien kultura, klasea edo kolorea. Irakurri non da pentsatu nun, bum! Te decimos, comandante, hasta siempre, comandante. Aquí se queda. Zine zure maite dut, dago, Juri? Nere maite duta da... Pixka bat, bum, sentsazio hori baita ere, Bum, sentsazio hori. Bai, erantzun on batek katapum. uzten dizun, ez dakit, sentsazioa. Asteburu honetan Gernikako sare feministak Femifest antolatu zuen, Astran, eta, egitaragoa goizasten zen, Busturialdeko emakumeen topaketarekin, eta hausnarketarako, elkarretaratzearekin, eta gauean kontzertuak zeuden, Lier eta Kokain. Egun osoko egitaragoa antolatu zuten, eta etzen gune mixto bat. Hau da, kontzertua, soilik, emakume ontzat zen, sarrerak salgai zeuden, eta ikusi nuen nola goizean gizon batzuko hartu zirenean Lier eta Kokainen kontzertuak, eguerdi aldera izan zen, Lier eta Kokainen kontzertuetara ezin zutela joan, haserretu egin ziren, eta sare feministako kide batzuei, herrieta edo egin ziren. Nik ikusi dut Lier eta Kokainen kontzertuak zeudela, eta sarrerak erosteko intentzioa neukan, joateko intentzioa daukat, esketzeit ondo iruditzen soilik emakumentzat izatea. Eta Gernikako sare feministako kide batek esan zion. Baino egitaraua goizazten zen, eta kontzertura joateko interpelatuta sentituzea, eta zergatik etza sentitu goizeko hausnarketara joateko. Hor, ez zara kexatu horrera ezin duzulako joan. Eta, geratu nintzen, hain sentsazio onarekin, ikusi nun neska hori, erantzun hori ematen, eta esan bum, eta egia da. Eta listo. Ez da gehiago. Swear
batek nabiltzen barrendekin ibiltzen gaur baneki nola irten nola izu edesera iki aski dut zure esku ekin biluztu nazazu emekin taztu nahi nuke orainaz gaino zer denik baretzeko ez. Ze kantu guapoa da, no? Oso ona. Txo maitia. Ba, nik maite dut ez bat gehituko diote honi guztiari zuen baimenarekin. Azkar da hurbiltzen Eta ez dut uste inoren errua denik, ziurrenik errepietan lanak egin behar dira, eta astean txarra izango da egiteko, aste buruak hobeak ere ez, gauean eta itsasoan 3 ordutxo ibilita gero, etxera pake-pakean zatozenean, eta Donostiatik Tolosara ordu bete terdi pasatzen duzunean, autoilara batean gelik, Andoainen hortxe 15 autobidea hasten den, Maldangora jarratzen den, berazte Iruntza biatzen den hortan, ez da git, 80 metro karratuko espazio batean, lurzoru aldatzen ari direlako, eta Jesu Kristona montatzen da. Egia da, pentsatzen dut, alako euraldionarekin, Nafarroatik ere jende asko itxasoruntz etorriko zela, Gipuzkoatik ere jende asko barnekaldetik itxasoruntz, eta 8 terdietan asko ilundu berritan itzulerako bidean harrapatuko gintuela, eta pentsatzen dut noiz bere egin barrila gauzoek, horregatik diot ez dakit, akaso beto antolatu daitezke, edo ez, baina, ostras, ordu terdi hortxe aurretatzea. Eta horrekin batera, oso urduri bizi diren gidari hoiek. Ze autoilara batean 200 metro egiteko 2 minutu pasako badituzu, aurrekoarekin 15 metroko distantzia uztea, eta 10 minututan 40 aldiz desenbragatu beharrean 3 aldiz egiten baduzu, listo, ez da zer pasatzen. Ez dago aurrekoaren muturrera pega eginda ibili beharrik ordu betez, baina nio jende orduri bai. Dio nere lagun batek, gure ongizate mentala eta gure bakea eta gure barne lasaitasuna, dela minutuko, gidatzen guazenean, minutuko bozina jotzen dugun kopuruaren inbertsioki proportzionala. Eta uste dut, baduela zerbait arrazoitik. Pixka bai, beste bai. Nazko nintzen, urrez nintzen, estali geruzak abiluztu zegia desestali. Zurera egia egiatik gezurera izkia topatu dut adorea ezer ez dedik azteko da zaude zuzai baten nabiltzen barrenik iribiltzen gaur banek Goizeko 10 terdiak oraintxe, hementxe zuzenean, naiz irratian bigarren kafean, eta guk zera kontatu behar dizuegu. Batzutan, gauzak ulertzeko, gauzak bizitzea bezalakorik ez dagoela. Hori da. Eta gaur, Dona Peianiz Nieto, gure emozioterapeutak, gostinaren inguruan hitz egin nahi digu. Zer da gostina, zer gertatzen da hau egin edo jasotzen duzunean, zergatik egiten du hau pertsona batek. Guri Dona Peianiz Nietok gostina egin digu. Gostina egin digo. Eta nik uste dut, dagoela, atearen atzean izkutatuta, ez duelako sartu nahi, kontatu nahi digulako, gero, galdetu nahi digulako, ea zer sentitu dugun, berak gostina egin digunean, galdetu diogunean, Dona, non zaude, zergatik ez zaude hemen, eta ez digunean erantzun, eta WhatsAppeko 2 double check urdinak ikusi ditugunean,
nik uste dut izkutatuta dagoela, eta gero esango digula, zer sentitu duzue, eta aztertu egingo dugu sentitu duzuen hori. Empirismoa, Segituan izango da gurekin Dona Pellaniz Nieto, esango nuke niri atzo N bat errepidean A15 parean harrapatu zidan errepideko lanen autoilara horrek ere gaur goizean eragin izan behar izan duela, eta bera ere antxe pilatuta edo korapietuta egongo zela. Zu kotxez etorri zara june edo trenez? Kotxez etorri. Eta han bazegoen? Ez da bizerrek kentzen didan nire bateria gehiago. Renfe batek edo dauden autogilarek. Ze harrapatuet baten bat gehiago izan da beti sortzen dien hilara hoietako bat, eta bat da andoa indik justu ateratzeakoan hor Mercadona parean beti dago hilara, eta hori harrapatu dut, baino beste bat esan behar dut Astigarragatik joan da ekiditea lortu dudala. Ez da giro Euskal Herriko errepideetan, furgoneta baten eta kamioi baten arteko istripua egonda Barakaldon, goizeko 8 eta 10 eta segurako hilarak egon dira, Max Centerreko zuzengune horretan badirudi, zirkulazioan normaltasunera itzuli dela, baina gaur, begira, gaurko gomendioa da, autorik ez hartzea. Egia da, baina guk asteburuan zehar galdetu dizuegu, Agostinaren inguruan zenolako bizipenak izan dituzuen, eta Dona Pellaniz Nieto iristen den bitartean, irakurri ere egingo dizkizuegu. Bueno, zuei, June, Goiuri, gostina egiten duzue? Nik uste dut egin izan badet gostina izan dela kompletamente intentziorik izan gabe. Askotan, sartu naiz konversazio batean, erantzun beharrean, baino beste edo zergatik joan zait burua mobilalde batera utzi dut, eta hortik denbora batera erantzun dut pertsona horrek. Baina, erantzun behar diazu, zerbait esan behar diazu, atzo lagun batekin egin un intentzionalki. Idazten ari zitzen eta esan nun ez diot erantzungo, bazkaltzen ari naiz eta bazkaria oso luze joan zen beste lagun batekin. Eta gauean idatzen sentitzen dut, gostin egin dizut eta badakit, baina hori intentzionalki izan da. Esango nuke hori ez dela gostina. Eta orain Donak azalduko digu, baino nere uste apalean gostinak intentzionalitate bat dauka, eta intentzioa da, begira ez erantzutea, deseroso sentitzen naiz konversazio honekin, edo ez dut... Ez dizut erantzun nahi. Ez dizut erantzun nahi, eta baina uste dut egon behar dela intentzionalitate hori. Bestela bai ez duzu erantzun, eta bai gaizki xamar, ez baduzu erantzun denbora luze batean, baina orduan ez dela gostina. Nik esango nuke, eta naiz terapeuta, psikologo, ez da aditu ere. Bueno, aditua bai, ze esperientzia desente eduki ditut gostinarekin. Egiten edo jasotzen. Jasotzen. Bakarrik jasotzen? Benga eta egiten. Hemen, nik uste gostina inoiz egin ez duela dionak, inoiz, ez sinistu. Ez zerbait hor ez da gondo. Ze gero, hau da, emakumeok emakumeak erasotzen gaituztenean, ez dakit ez, mundu guztiak ezagutzen du sexu eraso bat jasan duen emakume bat, baina inork ez du ezagutzen sexu eraso bat egin duen gizon bat. Eta orduan, kopuruak alderatzen dituzu eta esaten duzu, ez da posible. Gezurretan, ari da hemen gizonen bat, ze bestela, ez da posible. Hemen, berdina, mundu guztiak jasan du gostina eta gostinaren ondorioa latzak, baina inork ez du gostina egin. Badago hemen desoreka bat, eta nik uste dut jendea gezurretan ari dela. Eta, beste gauzate esango dugu, nik esan dut, inoiz gostin egin ez duela esaten duena, ez fiatu. Baina egia da, Goiurik eman duen azalpen horretan oinarrituta, gostinak behar balin badu izan intentzionatua, akaso badagoela jendea gostinik egin ez duena. Bai, baina nik uste dut ere badaudela erantzun batzuk, iak gostin konsideratu daitezkenak. Erantzuten dezuna, erantzuteagatik, baino ez diozuna benetan erantzun nahi. Eta gero, batzutan ahazten zaizkizun erantzun horiek, egunerokoan WhatsApp asko jasotzen ditugu, mezu asko, dei asko, eta batzutan geratzen dira erantzun gabe, baino badaude batzuk lehentasunezkoak direnak gure bizitzan, eta horiek ez zaizkigu ahazten da, igual ahazten zaizkigu beste batzuk, eta intentzionatu ez da izan, baino lehentasunak ezartze horretan akaso pixkat gostina badago. Baina ez dakit, Dona Pellaniz Nieto egunon, zer da gostina?
Egunon. Lasai, nire maite dut eza izan da autoilarei, atzo nik ere harrapatu Entzun dut. nuen zure autoilara bera, beraz, lasai. Hementxe gaude. Zer da goztina? Goztina dator... Hartu anaza. Arnaz hartuta nago, arnaz hartuta Lasai, nago. inigo, eske sartu datetik eta ia galdera egin diozu. Egoizeko, 11:25 gutxiagoa dira, justu emango dio denbora kontatzeko zara goazen, goztina. atope, aurrera. Azkenean, goztina dator gozt hitzatik, eta da mamua, eta beraz, mamutzea, mamututzea, ez dakit nola esan genezake, ez? Mamua bilakatzea, nola bait. Eta hau asko gertatzen ari da, bat, teknologiaren auge, bueno, pues ya, ez da... Gorakada honetan, Bai, agian ja hori ez da esaten, igual pixka zartuta dago, ja teknologia gure bizitzaren oso parte da, ja ez dago gorakada, ez? Ja, bueno, beti gora dijoa, baino hor dago. Eta honek ekarri duen, sare sozialen erabilerarekin, hor, nolabait WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitterren bitartez, harremanak sortzen ditugunean eta komunikazioa dagoen bitartean, nolabait esplikaziorik gabe, pateko desagertzeari deitzen diogu goztina, ez? Nolabait badugu harreman bat nun egunero edo noizbehinka bai komunikazio fluido bat dagoen, eta ezer esan gabe, ezer jakin gabe, pertsona hori desagertu egiten da, idazten diogu, aizu, eta ez du erantzuten, eta sare sozialek gaur egun ere ematen digute aukera ikusteko pertsona horrei mezua iritsi zaion, edo eta irakurri duen, eta bar. Orduan, hori ikusita iritsi zaiola, irakurri duela, edo pentsa genezak ere bai joe, badakit Edo sare sozialetan ikusten duzu... aktibo hori da. Hanbotoko puntan, eta pentsa ezakezu, pertsona hau ondo dago, sasunez dago, biziri dago. Disfrutatzen beraz nolabait da ez nau erantzun nahi. Eta horrek ekartzen du, orain nintzen dugun, sentimendu, emozio eta guzti horren kontsekuentzia. Beraz, pixkate nabarduretan murgilduta. Lagun batek idazten digunean, zemuz gehatzen gean, eta erantzuten ez diogunean, ahaztu zaigulago erantzutea, eta pasatzen dira 3 aste, ostras, barkatu, juntzieten burua, zemuz haude, gehatuko gehazakizer, hori ez da teknikoki goztina. Hori, teknikoki ez da. Beste gauza brometan gero, haze goztina egin didazun. Bai, hori da. Edo barkatu goztina. Hori bai, baina teknikoki ez da. Nolabait pertsona hori desagertu egin behar da, eta ez dugu ezer jakin behar. Oso lotuta dago harremanekin, ez bakarrik sentimentalekin. Hori da, baina harreman sentimentalak, harreman adiskidetasun harremanak, austurekin nola austurekin, bai. Eta orain ikusiko dugu, zergatik edo, zein da arrazoia pertsonek, goztina egiteko zen, beti bezala, arrazoia daude hor atzean. Y no decirle a nadie si quedarse o escapar. Cuando el mundo te pregunta del por qué da vueltas la rueda, porque Ez baino lehen beti jakin goztina jasaten baldin badegu, goztina ez duela zerikusia gurekin. Edo goztina beti izango duela zerikusia handiagoa, goztina egiten duen pertsonarekin. Beti bezala denarekin bizitzan, ez? Nik esaten badiot norbaiti zerbait, normalean izango du nerekin harreman gehiago orduan. Goztina jasaten ari bazara, jasan badezu, edo, jasango badezu, espero dugu ez, baina, hor dago. Ez, beti konturatu, pertsona honek egin dit goztina beregatik. Ze askotan, goztina jasaten dugunean sortzen da hor, errua, zerbait gaizki egin dut, sentsazio horiek, ez? Eta hau argitzea nik uste dela oso garrantzitsua, eta goztina ere bai, badu eragina bi parteentzako, ez? Goztina egiten duenarentzat eta jasotzen duenarentzat, ez? Eta ikusiko dugu hori guztia. A ber. dar es dar. Solamente una manera de andar. Nina Godona entzuten, ume txiki bat ipuin kontalari baten aurrean bezala. Esan behar dizutelako, aitortu behar dizutelako, nik behin hegazkin bat hartu nuela beste herrialde batera joateko pertsona batekin geratzeko, eta pertsona hori etzela azaldu. Eta goztin erraldoi ezagit. Elektromagnetikoa izan zen eta desagertu egin zen. Claro, eta jazta, eta esplikaziorik gabe, ez, wow. Bai, da fenomeno bat, nidak lagun bat, esaten duna, egin behar dugu, Donostiko bulebarrean, asteazken edo ostiralero,
5:00 bosteritara manifa bat goztinaren aurka. Eta asko gustatzen zaiz, ze uste badaela fenomeno bat asko gertatzen ari dena, badagoela gure bizitzetan, eta normalizatzen ari garena nolabait, eta niretzako pertsonalki ezin duguna onartu eta normalizatu, bueno, bai hasta desagertu da, ze orduan zenolako harremanak sortzen ari garela gaur egun, ez? Eta niretzako bai da, bueno, pues oso, bueno, esanguratsua nolabait, ez? Gaur egun zenolako gizarte sortzen ari garen, eta agian guretzako, baia, ez dakit, gazte zaharrak garela, ez dakit nola esan, heldu gazteak edo gazte heldua garela, pixkat, arreta ditzen digutena, baina nerabekin lan egiten dudanean, oso normalizatua dago, ez? Eta iristen dira, jendea blokeatzea eraino, sare sozialetatik, eta jazta, ematen du, listo, blokeatzen zaitut, eta orduan ez da zer gertatzen. Zer gertatzen da hor, azkenean, ez degula bizitzen harreman osasuntxu bat, orekatu bat, eta ez degula enfrentatzen mina ematen digun horri. Eta azkenean, ikusiko dugu, hau badela mina ekiditeko erabat. Guazen ikustea zer dagoen honen atzean, ez? Zergatik egin dezake pertsona bat goztina, ez? Lehenengo arrazoi ezberdina daude, baina lehenengoa esan genezake gatazkak konfrontatzeko, ez konfrontatzeko edo ekiditeko erabat dela, ez? Harreman bat eten nahi dut, ez nago gustora dena delakoa, eta badut nolabait beldurra besteari mina emateari, eta orduan, beldur hori ez sostengatzearen, nola ezin dut sostengatu, eta sor daiteken gatazka hori ez den nahi bizi, agur esan gabe noa, eta listo. Eta ematen du nolabait, badago hor sinismen kolektibo bat, nik ez baldin badiot beste pertsonari esplikazioak ematen, eta azalpenak hau bukatu dela, eta bapatean desagertzen naiz, nolabait sinisten dugu, min gutxiago egingo dugula horrela, gauzei izena jartzea baino, ez? Eta niri etortzen zaitu honekin, nola bazegoen ere bai, sinismen bat, aurrei, aitona monen edo familien eriotzaz ez hitz egiteari, ez? Amona junda. Edo, bidaiatzera junda, edo zerura junda, edo, eta jazta, ez? Nolabait, ez diogu izena jarriko, eta orduan min gutxiago egera egiten du. Eta hau, gezurra da. Gezur galanta, gezur izugarria, hau ez da egia. Gauze izena jarri behar diogu. Mina ematen du, bai. Baina izena jartzeak eragiten digu, edo aukera ematen digu, min hori digeritzeko. Bestela ezin digu digeritu. Eta orduan gure burua, beti dago utxune hori bete nahian. Zerrekin, izugarrizko esplikazio eroekin ere bai. Hemen entzule batek gorkak meloitxo bat ere irigitzen du. Ligatzeko zitean eukidezue goztina, niri behin benidorren konun sueziar batekin. Bueno, ziurrenik ez daude hain urruti, harremantzeko moduarekin lotura badagoelako, izan Grindr, Tinder, Thrinder, Blender, Badu, eta Blender zegoen ere, bai, ez? Nik ez dut ezagutzen. Blender da irabia gaioa ingeles, ez? Baina hori ere aplikazio bazan, bai. Eta badago beste bat azken urtetan emakume kudeatutakoa edo? Nik ez dut ezagutzen. Kaixo Maiti, Euskal Herrian. Bumble. Bai. Bueno, asko izan dira, eta Rekisabek dio, nik ezagutzen dut sare sozialetatik eta danetatik desagertu zela, bere lagunak alde batera utzi, etzeban erantzuten, eta ezebe eta urtetara berriz bueltatu zala. Baina lagunek ja esaten ezeben ezer nahi berarekin, noski. Normal, noski, desagertu zela. Bai. Eskerrak. Batutan, desagerpenak hain mugakoak izan gabe ere gertatzen dira, harremantzerakoan edo batean jendea desagertu egiten dela bere lagunen girotik eta hau oso mugakoa da, baina bai, ligatzeko zitetaz aipatu du gorkak eta uste dut hor asko gertatzen direla, baina eski ligatzeko aplikazio horiek ematen duten aukera nagusietako bat da desagertzea. Bai, azkenean hor binkulo gutxiago dago, oraindik ez dago sortuta edo sortzen ari den zerbait da. Orduan, geroz eta binkulo emozional handiagoa izan, normalean esan genezake zaiagoa dela, ez, desagertzea, hau esan teten orokorrean, ez du zertan, ez, baina, ez gera ezagutzen, berdin zait pertsona, ez gera oraindik pertsonean ikusi, ez, eta listo, eta desagertzen naiz, baina, hala ere, kasuak
milaka daude eta badaude kasuak ere bai non harreman sakon bat izan eta pertsona nahi romantikoa, afektiboa, lagunena berdin zait. Baina eta pertsona bat desagertzea horrez eta bueno, pues azkenean hor sortzen den mina esakonagoa edo esakonagoa, baina garrantzitsua da eta neri bai etortzen zait pixkat bigarren arrazoiarekin batera negligentzia afektibo bat gertatzen ari dela horrez, ez dago ardura afektibo hori, harremanaren ardura emozional, afektibo hori sostengatzearena, eta horren arrazoia da ez dut nahi honen kargu egin. Edo ez dut nahi, ez nago prest, edo bueno, berdina da azkenean, ez? Eta nola ez zaitut mine eman nahi, desagertzen naiz, eta listo, eta berriz ere goaz, sinesmen berdinara, ez da egia. Mina hor dago, orduan, gauzei izena jartzen diogunean, errexagoa da, min hori pasatzen. Bai, egiten duen pertsonenetzat, eta noski bestearentzat ere bai. Eta hor bai, niri ateratzen zait, eta pixkat nire manifaren nire lagun honekin bat egiten, harreman batean baldima gaude, mesedez, naiz eta harreman hasten ari bagara, ardura hori hartu behar dago. Bai, mesedez, ardura afektiboa, mesedez! Jasta, eske ardura hori hor dago, orduan nik ez badet hartzen, ari naiz ematen, besteari nerea den ardura. Edo besteak nolabait hori manejatu behar du, bakoitzak hartu behar du ardura bat, eta niri aurrei asko esaten diet, heldueri, bai, baina uste nolabait ezteko era oso polita dela, presaude hau gero honen kontsekuentzia jasateko, jolasten ari bazara jasotzeko, edo ezakit altura maldin bazaude, jakiteko agian erortzen zarela, presaude, bale, aurrera, ez zaude pres, ez dizut utziko. Ya está, eski hori da, orduan hau da berdina. Zaude prest harreman batek ekartzen duen guztia manejatzeko? Ez, orduan, ez hasi maitea. Ugaze polilla hori esan duzun horrentxe bertan. Hirugarren arrazoia, ez dakielako pertsona hori nola sentitzen den, ez dakit zer sentitzen dudan harreman honekiko, eta ez dakit zer nahi dudan honekin, eta honen ardura hartu beharrean, bani joa. Ez? Hor polita da esatea, haizu, ezakit hemen hasi gara harreman batean, edo gaude harreman batean, eta zalantzak izaten ari naiz, oraintxe bertan ezakit nahastuta nago, hori esan beharrean, agur. Bueno, agur, ez. Bueno, agur, zerbait esatearren, ez, desagertzen naiz, mamutu egiten naiz. Hori izango litzake, hirugarren arrazoia. Laugarrena izan daiteke ez duta interesik harreman hontan. Jasta, hasi gara, niretzako bukatu da, eta orduan, desagertu egiten naiz berriz ere, ez? Bosgarren arrazoi bat izan daiteke bestea decepzionatzeko beldurra izatea, ez dut, agian ez ditut, edo pentsatzen dut ez ditudala kumplitzen bestearen espektatibak, eta hor sartzen da, pixkat nola sentitzen garen, ez, edo bestearekiko, txikiagoa sentitzen naiz, edo bestea begira nolakoa den, orduan, hasten da, gure mamu hori, ez, pertsona horrek izan dezake mamu hori, ez naiz nahikoa, ez naiz nahikoa izango, beldurra dut, ez dute utziko nau, eta orduan, hori ezin dut manejatu, eta orduan bani joa. Berriz ere, bueltatzen gara, ez ardura izatea, ez? Eta hori, agian ezin dugu komunikatu, baina laguntza eskatu dezakegu beste era batzutara, lanketa pertsonal hori egin, eta ardura hori hartu. Beste arrazoi bat, izan daiteke, eta hau niretzako oso interesgarria da, goztina egiten duen pertsona batek ez sentitzea harreman horretan espazio seguru bat duela, berak sentitzen duena adierazteko hori da. Orduan, hori hala sentituta, berriz ere ardura hartu gabe, bani joa. Baina, hemen niretzako oso interesgarria da, badagolako joku bat, non oso borobila dela, ez? Ostras, nola esango diot, hemen pertsona bati ez bandet seguru sentitzen, ni naizen moduan asaltzeko, nola esango diot hori, ez? Orduan, hemen ere egin dezakeguna da, agur esan. Begira, ez nago prestorain honetarako, eskerrik asko, eta agur. Jazta. Eske horrekin batzutan ez dugu gure bihotza ireki behar barruraino, baina hori, aurpegia eman, polita da.
Eta Bai, batutan akaso asumituz ez dela hain azkarra eta hain erresa izango ere. hori da. Bai, harreman bat Beste aldeak ere azalpenak eskaditzakela eta zuk hemenenago eroso eta banoa hortan akaso ez dela hain erres gertatuko. ez da hain erresa, ez argi dago, baino ere esan dezakegu, begira, ez dakit, edo ez nago prest oraintxe bertan, baino behintzat ez da berdina desagertzea edo esan banoa, edo jo nahi dut, edo amaitu nahi dut hau. Gero zergatik, agian ezin dizut azalpena eman, ez dut nahi, edo ez nahi seguru sentitzen, hori, hor, hemen dago joku bat, ostras, ez ba naiz seguru sentitzen nola emango diot aurre honi, ez? Baino, bueno, bai, niretzako honek arreta ditu dit eta oso interesgarria iruditzen zait. Askar batean, Josune Belez Mendizabal ere hemen laizter izango dugulako gurekin, eta nahi duenen ere batu daiteke gure elkarrezketara, entzulek ze kontatu diguten irakurriko dugu, Juri? Bai, erantzun dutenen artean, 189 jasan du gostina, baina soilik 131 egin du. Eta jasan dutenen artean, erantzun batzuk, ez? Gostina egiten baduzu jakiteko zer eragingo duzun. Intseguritatea, amorrua, tristura, haserrea, galdera asko, impotentzia, errespetu falta, autoestima eza. Pentsa, zer egiten duzun? Ez erantzutarekin. Oso interesgarria da nola, euneko zenbatek jaso du? 89, egin 20, ez? Claro, 30. 30. Claro, hor dago, ez, 30 horiek zer daude, demora guztian gostina egiten. Eta hori, bez, batzutan, agian... Norbait gezurretan ari da. Hori da. Bueno, edo ez daki gostina egiten ari dela, hori batzutan ere pentsatzen dut, ez? Agian egiten dut, baino ez naiz konstiente. Posible da hori? Agian bai. Ez dut uste. Ez dut uste, baino bai, agian ardura ez, nola, badago hor puntu bat, non ardura ezaz hitz egiten ari garen, agian ez dut ikusten, ez dut ikusi nahi, baina, bueno, hor azkenean ez ikuste bat dago, ez? Orduan, bueno, ez dakit, hor kasua analizatu beharko genuke eta ikusi hor zer dagoen. Eta zuk esaten duzun bezala, eta entzuleek esaten duten bezala, eragina handia daude, eta lehenengoa argi dago sufrimendua handia dela, ez? Nolabait, gure buruak, gure pentsamenduak dena kontrolatu nahi du. Jakin nahi du zergaiti gertatzen diren gauzak, zer gertatuko dan, ez? Beti dago hor, estel handi hortan dena kontrolpean izan nahian. Zer gertatzen da olako utxune bat sortzen denan? Ostras! Niretzako importantea den, gehiago do gutxiago, pertsona bat, joan eginda, azalpenik gabe, orduan, zehazten da gure burua nahi gabe, inkonsienteki, utxune hori betetzen. Nola, edozein esplikazioarekin. Ez naiz nahikoa, nik zerbait egin dut gaizki, eta orduan hasten geha, karo, ez nion hau esan behar, eta agian, zita hau esan ondo jun, edo egia da oso astuna naizela batzutan, edo ez naiz hainbeste konprometitu, eta hasten gara, utxune hori betetzen. Nik uste dona honek bigarren atal bat merezi duela, ze denboraz justu gaz, eta gainera oso... Nahi gabe bukatu dugu, eta egia da hori dela presenten daukaguna, harremantze sentimentaletik edo aritu gara asko, baino adiskidetasunekin ere hau gertatzen da, eta askotan, ez dut esango gehiago, baina bai, Tinderretik ezagutu duzun bi zitako pertsona batek ies egitea baino, 15 urtetan zure oso lagun izan den pertsona baten desagerpena, uste dut gogorragoa edo kudeatzen zailagoa izan daitekela, beraz, bigarren kafe horri buelta bat emango diogu. Bai, apunteak hartuko ditut eta emango diogu honi behar duen itxiera bat, bigarren atalarekin. Ados, Dona Pellaniz Nieto, agurtu egingo zaitugu, Laizter bigarren kolpe horri helduko diogu, eta segituan Gasteizagoaz, antxe Josune Belez Mendizabal dugulako, eta iaia gostina egingo zigula ere pentsatzen hasian nengoen, ze horgen biltzan, Josune, baltzaude, Josune, egunon! Egunon, manengo. Bai, baina nuka pagatu jarrita eta ez duzuen ikusten. Berriro entzuten dut nire hau txapatua. Bai, hori nire errua da, eta bigarren errua da, interneta akaso greban dabiela, ez da git, hemen Gipuzkoaldean, edo Arabaldean, baina bai. Igual Arabaldean, astelena izanik Arabaldean posible da, bai. Bueno, eta hasiko naiz ni bla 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 orduan? Bai, hasi. Nola ja mamua agertu den, listo, ez?
A ber. Nik kantua jarriko ditut, ze hori eskatu diguzu eta... Vale. No quiero que me veas y no quiero verte. Astelenean interneta greban omen dabil, baina atzo igandea zen eta bestelako giroan ibili da hemen jendea, batzuk gaur astelena, beste kasteartea eta guzti badute, baina Josune Belez Mendizabalek badakar bere hausnarketa, ez da igande mudaren inguruan edo zerren inguruan. Bai, horren inguruan, orain ja pixkat, eske hau dana justo atzo idatzi nuen, ez? Eta igandeak nolakoak izaten diren, baina bueno, hasiko gara pixkat hor positibo, entzuten ari ginen musikota hori, hemen asteburu aldean, ederra izan dugu batetik bai eguraldia, bestetik kulturarloan egindako hainbat eta hainbat gauza, eta horietaz ere disfrutatzeko aukera izan dugu. Adibidez, gaztetxean, surf eta soul doinuak entzuteko aukera izan dugu, Los Misterios, I Think Soul, de Sequoia taldeekin, hautsa entzuten ari gainena de Sequoia, por cierto, Sequoia bat bakizuen olakoa den, olako zuaitz handi horietako bat? Bai, Gasteizen badago bat, uste dut badagoela, ez dakit azkenean, baina ikaragarria eta gainera, hila dago, hori izan behar nuen, aspaldian zela bertatik pasatzen, ze ez da oso leku holan pixkat publikoari irekita dagoena, ze dago baztertxo batean, eskola baten ondoan, zentruan dago, baina Urkide izeneko eskola baten ondoan, eta ikaragarria zen Sequoia hori, eta orain momentuan, enokan pentsatuta, baina esan dut, de Sequoia taldearekin erlazio hori egin dut, Tori Txilibuelta, lehenengoa, jarraituko dut, bale? Jarraitu. Segi, Josu. Vale, venga. Ze gehiago egin dugu asteburuan? Bueno, hitz egin dugu, honi buruz ere, emakume sortzaileek gitarra oparoa dutela ozaetan, garaion sorgin gunean, eta apuntau izen hauek, Gero igual zuek pertsona hauei ere, emakume hauei ere egiteko, elkarrizketa egiteko aukera izango duzu, eta bertan, asteburuan izan dira Sonia Estebez. Sonia Estebez da stop motion laburmetraiak zuzentzen duen pertsona bat, Txotxongilo izeneko laburmetraia egin du, eta horrekin, Goya sarietarako sailkatua izan da. Ez nominatua, ez izendatua, baizik eta sailkatua. Sonia Estebez izan da asteburu honetan garaionen, Lapulgarekin batera, Lapulga askoa da bera, maite dugun pertsona bat eta flamenkoari ematen dio gogor. Gero Jana Wilan, Marina Suarez, eguzkidonegan Oracle Motel izeneko pieza laburra ere, hortxe izan dira bereiek artista, zuzendari, garaionen, eta museoetara juteko tartea ere lortu dugu asteburu honetan, atera dugu. 2024an Nestor Basterretxea jaio zeneko urte hurrena izango da, Gasteizko Arte Garaikideko Museoak Artiumek eskaini dio, dauzka hor fondo batzuk, eta gainera aurreko astean familiak doaitzan eman zituen 5.000 obra baino gehiago, eta hori ere bisitatzera juteko tartea izan dugu. Orduan, asteburuak askorako eman du, egia da, atzo igande izanik, ez dakit zuek, eta hasiko naiz orain retaila batekin, zuek igandetan, ez dakit urduritzen zareten horietakoa zareten, igande agurtzearekin antsitateak gora egiten dizuen edo ez, igandetan urrengo eguneko alarma jartzen hasi eta bitu, inigo bezala lokartzen zaeten horietakoa zareten, edo... Hori ostirala izan zen. Hori ostirala izan zen, bueno. Bakizu zaidan Josune igandetan, iritzen naizela etxera uste baino beranduago ordu terdi pasatzen dudalako autoilaretan. Eta ze behar du pertsonak autoilaretan ordu terdi ez pasatzeko? Gure informazio zerbitzuak entzun eta gertatzen ari diren berriak ezagutziaz gain azken ordukoaren eta trafikoaren eta guraldiaren egoera ezagutu. Eta horrexegatik, segundotxo batean bagoaz Naiz Irratiaren estudio zentraletara Egoi Belategi lankidea agurtzera. Egoi Belategi, egunon? Egoi, mikrofonoa ez daukazu irikita. Horen bai, egunon, Egoi. Ez dugu Belategi entzuten, baina segituan konponduko du egoera hau, eta azken ordukoaren berri izango du, esan da bezala, munduan gauza asko gertatzen ari direlako zoritxarra. Uste dut horrein bai ez da? Egunon. Egunon, horrein bai.
Lortu dugu, tira, esandakoa bai, azken ordukoekin gatozela, eta kezkagarriak esan behar, beste gatazka bat piztu delako nazioartean, izan ere hitz egin dizuegu bai, Gazako gatazka horretaz, baina nazioarteko begirada guztiak Gazan jarrita daudenean, Turkiak aukera baliatu du kurduek kontrolatzen duten Siria iparraldeko Rojava Federazioa bombardatzeko. Astelen goizerako 11 hildako baieztatu dituzte bertako agintariek. Siriako estatuaren barruan dagoen mendebaldeko Kurdistango eragile politiko ezberdinek kontrolatzen duten federazioa dugu Rojava gutxi gora bera Eufrates ibaiaren ekialdeko ibarrean dagoen lurraldea da hau. Bertan diharduten milizia kurduetako 11 kide hil dira astelen goizaldean Turkiak milizianoak entrenatzeko gune baten aurka burututako bombardaketa batean Hasaka eskualdean Turkiarekiko mugatik gertu. Larun batetik ari da Turkia bombardatzen lurraldea eta Rojavako arduradunen arabera guztira 11 hildako izan dira tartean 8 zibil. Kurduen administrazioak salatu du bide batez azpiegitura zibilak erasotzen ari direla. France Pressen eskualdeko korrespontsalen arabera administrazio autonomo kurduak odola emateko deia egin die herritarrei zauritu kopuru handia dela eta. Ankarak bere aldetik bombardaketok baieztatu ditu ere azalduz PKK gerrillak pasaden astean Ankaran Turkiako barne ministerioaren aurka egindako atentatuaren erantzuna direla. Ukatu dute bide batez azpiegitura zibilei eraso egin dietenik ziurtatuz soilik helburu militarren aurka egin dutela. Era berean, Turkiako mugen barruan operazio militar zabala abian du pasaden astetik Turkiako poliziak eta dagoeneko 10 lagun atxilotu dituzte, bereziki iparraldeko Kurdistanen, baina baita Istanbul eta beste hiri batzuetan ere. Gainerakoan, noski Gazara begira bagaude Israelek Gaza bombardatzen jarraitu duelako igandetik astelenerako gauean eta lehen informazioen arabera dozenaka biktima gehiago izan dira. Bi aldeen artean 1000 hildako inguru zenbatu dira dagoeneko, baina litekena da dezente gehiago izatea. Noski ingurura begira jarriko garela informazioaren ariaren bigarren edizioan entzuleok, baina beste aipamentxo bat ere badugula egiteko izan ere azaroaren 30ko greba feministara begira zaintzen sistema publiko eta komunitario baten aldeko akordio baten bueltan elkartu direlako 30 bat eragile politiko, sindikal eta baita sozialak. Egiturazko aldaketak ezinbestekoak direla diote, baina egoerarik larrienei berehalako erantzuna emateko beharra ere aldarrikatu dute. Kasu honetan, gai honetan ere sakonduko dugula eguerdiko 12 aurrera informazioaren ariaren bigarren edizioan. Gainerakoan errepidetara begira ere bagaude eta badirudi trafiko zuzendaritzaren arabera normaltasuna dugula nagusi goizeko tenore honetan. Ondorio, zonaino momentu zentzuleok bigarren kaferekin uzen zaituztegu eta gu bueltan esan bezala eguerdiko 12etan beti bezala informazioaren ariaren bigarren edizioan. Gero arte. Eskerrik asko egoi belatigi, Josune Belez Mendizabalekin bat egingo dugu segituan, esan da bezala, gazte izagoaz, Josune, igande oste honetan, astelen honetan, zure hausnarketarekin jarraitzeko. Bai, bueno, nire hausnarketa, esaten genuen hori dena, eske, claro, asteburuak askotan ematen du askorako eta beste batzutan, ez dakit, ordu gehiago ere eskatuko genioke, asteburuari. Baina begira, nik etxean gonbidatu bat izan dut, asteburu honetan, asteburu luzea, ostegunetik etortzen etxera. Zer, Inigo? Ez da petikoan egebara izan, ez da? Ez da anegabara izan, zea raro, baina bai egon naiz asteburuan anegabararekin, nola ez da? Antzokian izan gara, bai, orain gara super lagun minak. Hori, dakagu 3 hilabete bat, elkarrekin, astero egunero ia. Aizialdierako ere bai, partekatzen dugu tartia, esan bezala, super normales ikustera junginen, por cierto, zuen hor Gipuzko aldetik baldin badoa, ikusteko gomendioa, super normales, bai? Aipatzen genuen antzeslan hori, Iñaki Rikartek zuzendutakoa eta Max saria irabazi zuena 2023an, arte eszenikoen montaje onenari, ez? Oso gomendagarria. 2 ordu, 2 ordu, umore beltza, eta, zer den hori, aipatzen genuen nola da, eske nire batzutan trabatu egiten zait hitz hau, disfuntzionalitate, ez. Aniztasun funtzionala, ez? Hori da, eske zaitateatzen batzutan. Eta, horren kontura, barreak bai, baina hausnarketarako tarteak ere bai. Oso ona, supernormales. Eta hor junginen, han eta biok, supernormal. Total, nere asteburuan zer, gonbidatu bat izan dudala etxean, eta nere hausnarketa izan da, jundenean, pixkat penatuta ere bai, baina gero ere alde batetik, esan du, gustora, ez? Gauza bat egin ditzakezu, igual besti aurrean dagoenean ez dituzunak egiten.
eta enoa gehiago esatera, bai? Orduan, jundenean, pentsatu dut, klaro, noiztikan enituen nik kristalak garbitzen. Etorri baino lehen, kriston buelta eman nion etxeari. Eta hor nire hausnarketa, zenbatero garbitzen dut nik etxea. Osea, nigatik baino, gonbidatuak datozenean garbitzen dut. Eta badago norbait, bere egunean zantziana, karo, zuri axola zaizuna da, besteek zutaz pentsatzen dutena. Zano, netza da itzaki ederra. Bitu, itxialdian egon ginenean, etxe honetan 20 urte daramatzat, itxialdia etorri zenean, zenbat egon ginen, 2 hilabete terdi edo, etxean sartuta, bitan egin nituen kristalak. Bitan garbitu nituen kristalak. Hori, ez zen sentsazio nahi izan, 20 urte nostean, orduan, nire gaurko galdera, eta zuei ere plazaratzen dizuedana da, zenbatero egiten duzu etxea. Etxea izan daiteke zatika egin, tokatzen da komuna, astean behin, edo izarak inkluso aldatu edo garbitzea. Ez dakit, zenbatero egiten duzue eta zergatik. Badakizu, Josune, daukat sekulako beldurra duela urte batzuk, ez dakit nondik jaio zena, eta etxea, agian ez, aste gogorra izan dut, eta ez dut behar bezain beste jaso, edo arropa utzi dut aldatu naiz, eta arropa lurrean utzi dut xestoaren barruan utzi beharrean, edo platerak jaso gabe dauzkat, eta beti pentsatzen dut. Badakit oso pentsamendu toksiko dela, baina haiene, hiltzen naiz. Eta ertzainak behar balin badu, nire etxera, deskurritzera, ze gertatu zaidan. Eta ikusiko balu, etxea nola dagoen, zer pentsatuko luke, ertzainak ze pentsatuko lukete nire gurasoek, nire lagunek, claro, gaina pentsatzen dut, eriotza ez naturala izan dela. Hau da, akatu egin nautela, orduan, argazkiak agian argitaratu egingo dira, eta orduan, batzuetan pentsatzen dut, ama, gaur etxea garbitu behar dut, ertzainak etxea txukun topatu dezan. Herri zaingo saia, zure segurtasuna eta zure etxeko segurtasuna bermatzen 40 urtez. Benetan. Bai. Eta uste dut, sortu zitzaidala beldurrau, norbaiti irakurri niolako txio batean. Eta orain saiatzen naiz, etxea txukun edukitzen. Nik toksiko esan dezunean, uste non ligatuzkero eta etxera norbait eraman ezkero esan martzen nula. Ez. Olakotan beti dode bi estrategia. Etxea txukun balin badukazu, relajatuko zabiltza oera bidean, eta etxea txukunago balin badago, ato da letxe oera bidean, ez ezan ez zer topatu bortik. Nik garbitzen ibili naiz asteburu hontan, baina astea Zubirako Madrigo lagun bat, lagun bikote bat datorrelako, eta uste dut, bakarrik garbitzen dudala. Edo agerian ikusten dudanean zikina, edo norbait datorrenean. Hori lurra, komuna eta gauza horiek. Maindireak eta horiek, bai, horiek maiz aldatzen ditut. Nik ere bai. Horrekin pixka tikis-mikis naiz, maindireekin. Eta hainbeste gustatzen zait sentsazioa maindire garbitu berriak eta ohea edukitzea txukun eta ohera sartzea garbi dagoela ohea. Sentsazio hori hainbeste maite dut, desientetan aldatzen ditu dala izarak. Ni nola gurasoen etxean bizi naizen. Nik etxea askotan, ama ez baldin bada lehenago hasten, nik ostiral goizak libre ditudanez, etxea goitik bera garbitzen dugu. Amako itura hori ezarri zuelako eta horrela egiten delako. Baina bai, astero behintzat etxea garbitzen. Nik, egunotan pasa zait, nik badute makina bat, robot bat garbitzaile horietakoa, izena jarri nion, Jose Mari izena du, eta bai, hola, pixka tarremana goxiogo bezala da. Jose Mari garbituko izkizu pixka barren horiek, ze igual ja mierdaz beteta dago, eta ez du ondo xurgatzen, eta bar. Baina, hainbeste zikinkeri zegoen ere txeko salan, erratza pasa nuela lehenagoz, esan, eski Jose Mari giza joa hemen, ataskauta egatuko zen. Eta pasa nuen erratza, eta esan, Jose Mari ja, ikau txukundu ja, errefinazak, baina lodina nik endu diat. Baina, bai, eta gero beste arazo badaukat, etxean hainbeste traste dauzkat, Jose Mari lanean jartzeko ere jaso egin bar ditu dala. Eta nire beldur handiena bizitzan, eta esan duzu, hau frikismoa da, bai, frikismoa da, nik kontrabajo okitzen dut etxean, paretaren kontra, zutik bere azpiko, zutoin txortan edo ardatz hortan apoiatuta.
Eta nire beldurrik handiena da, Josemari martxan jarri eta, ostras, kontrabajoak kendu aldezu, hortik. Ze bestela, kolpe eman desorekatu eta zamba eroriko ote den. Lehenguan Josemari jarri nun eta etxetik atera nintzen esan, ostras, kontrabajoa. Eta berriz ere etxera korrika, Josemari kontrabajoa bota etzezan. Beraz, orako lanak ematen dizkit garbitzeak. Baina gomen ari gara gure sekretua kontatzen, eta zuk Josune, ze martxa etxea garbitzarekin? Esan dugu, bakarrik jendea datorrenean. Ez hori kristalak. Bueno, bai, eta batzutan ere, gero, zuri entzun da inigo, egia da, batzutan esaten dut, ai ama, baina igual, batez ere, uda garaian, Ze, klaro, pertsianak gora dituzu, sartzen da eguzkia, eta orduan nik altzari batzuk baditut beltzak direnak. Osea, ez ditu aholkatzen, Beltzak ez, ze hautsa ikusten da doblia. Eta, klaro, orduan sartzen da argia, eta ikusten duzu hor, eta orduan bai, pixka trapua pasa, ez, eta listo. Gero, komuna bai, nahiko nagia naiz horretarako, baina bai, hori ere maiztasun gehiagorekin. Baina honan, nik ere laguntza dukat, nik deitzen diot kongi, eta da zure Josemariren tankerakoa, baina dago gaixoa, osea, nik ez dakit, bai, ezke, bai, bueno, nik ez dut asko garbitzen kongia bera, eta orduan, bueno. Eta, karo, hori gertatzen da, gero dago hilez beteta, behitxu, udazkenean gainera hilea asko jausten zait, bueno, guztioi uste dut, baina, bueno, hori beste gai bat da. Eta Goiurik esan duenaren arira, grazia injet, ze bera ari da pentsatzen hori hilko balitz, eta olako, ez dakit Agatha Christieren antzera, gero frogak, klak, eta burua etorri zait, bere, bueno, ja duela urte desente ez, baina askotan esaten zen, gure amonen garaian, eta kuleroak edo arropa edo kaltzontziloak, baina beti garbiak badazpada ere, ez? Badazpada zerbait gertatzen zitzaizun eta medikuaren gana jun behar zenuen edo eraman behar zintuzten. Orduan hori grazia indit ere bai, ez? Ni batzutan ere, kulero batzuk dauzkagu, txika, zulo batzuekin eta holan, eta zutan, ai ama, osea, gaur zerbait gertatzen baldin bazait. Eta urgentzietara baldin bano horrela, ze lotxa. Hori da. Ara, ze lotxa esaten dut. Sentitzen duena, eriotza eta etxearekin. Kontzeptu Zure agarrabeagoa da. Pentsatzen dut norbaitek bat zaitula. Eta horregatik etxea garbi eduki behar dudala. Osea, nire kezka ez da nire segurtasuna, baizik eta etxearen txukuntasuna. Marka, bai. Bai, Josune, badakizu zer gertatu zaidan kuleroak lapurtu dizkidatela. Benetan? Nun baina etxean? Nire kulero gustokoenak. Nik nire eraikinean garbigailua eta lehorgailua dauzkagu gelatxo batean. Nahiko ideia polita da, ez? Publiko eta pribatuaren arteko, harreman moduko bat. Zoragarrian ere ustez. Bai. Nik horrelako egoera batean bizi izan nintzen, izatez antxe, eta ezagutzen, eta nahi asko guza ez sistema hori. Baina, badu baina bat, ez da? Baina da, nik utzi nituela lehorgailuan, arropa utzi nuela, tartean nire kulero gustokoenak, eta aztuta, gero, asteburu pasa joan naiz kanpora, eta bueltatzerakoan atzo joan nintzen arropa jasotzera, eta banekien egongo zela maitxo bat daukagu, eta norbaitek lehorgailutik atera, eta mai hortan utziko zuela nire arropa lehorgailua erabilia izateko. Alaxi izan zen, iritsi nintzen, antzegoen nire arropa, kuleroak izan ezik. Zesango dizugu. Ez deskurrituko den hori izan den. Bai. Agatha Christie momentua orain txasten da. Goiuri kuleroak nork lapurtu dizkion deskubritu nahian, hemen hilakoren bat egongo da, ertzainak bizita noiz egingo ote dion susmoan etxea garbitzen ari den norbait, akaso etxea garbitzen da biena da erruduna. Badakilako, lehenago edo beranduago, ertzaina etxetik pasako zaiola. Hori txiribuelta! Josune Belez de Mendizabal, txiribuelta gaur nik egin dut, eta txiribuelta zuere agurtu egingo zaitugu, badakigulako nire barazai daukazula, eta gaur ere bezala bera joko, behintzat hori gaitzardi. Da nire itzala da nire bara. Bueno, eguzkiak behan jotzen duenan horrela da nire itzala. Aizu, bezarka handi bat, eta asteazkenera arte. Asteazkenera arte, vale. Venga, ondo segi. Aio. Ondo izan, aio. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aizu, aurrera egin aurretik, baina Josune jagurtu dugu eta aztuintzait komentatzea.
berak aipatu du batzutan garbitzen duela eguzkiakola zeharka hautsa erakusten duen horretan, ez? Eta etxean olako izango da ikusentzunezkoaren joera dugula batzuk, niri hori oso guapo iruditzen zait, etxean ikusentzunaren eguzki izpi guztiak hautsetan barren hola barraiatzen ari direla, oso estetikoa da, horrek Instagramerako jolas pixkat, joku pixkat ematen dizu. Noski bino grabatzeko, armasteko igualez. Gero agian garritu behar da. Inigo garbitu etxea, lehenengo abizu. Goizeko 11:16 minutu izango dira 10 segundu barru, zuzenean zareten naiz irratian, bigarren kafean, eta guk aurrera egin behar dugu gure urrengo gonbidatuak aurkezteko. Zuk ez dakizu zer den gozea, ez dakit zer den drama, ama, santxal alma, onartzen duguna da soilik gurea, arrakala zirekituetan gordea, betea dago nire hitzen zarama. Euskal Herria ez da inoiz geldi egon den herria izango, milaka pertsonak egunero eraldaketaren aldeko lana egiten baitute. Horien artean herri edo nazio burujabearen aldeko aldarriak egiten dira maiz, eta proiektu ezberdinak sortzen dira honen inguruan. Hernanin badira 2 urte gaur egungo ereduari alternatiba bat bilatu ziotela, eta horretan dihardute. Ezkutatuta barnean, osia gordinak zarato. Bide hori jarraitzeko asmotan, eta beste herri edo Euskal Herri osora zabaltzeko asmotan, Hernaniko udalak eta udalbiltzak Hernani burujabe herri proiektuarekin elkarlanean, 3 eguneko jardunaldiak antolatu dituzte, urriaren 19-tik 21. Burujabetza hartuko dute ardatz, eta herrigintzatik zein udalgintzatik landuko dituzte. Hitzaldiak eta mahainguruak izango dira, baina dena ez dizuen kontatuko, eta hobe antolatzaileekin hitz egitera. Beraz, gaur gurera etorri dira Xabier Lertxundi Hernaniko alkatea eta Aritz Alberdi udalbiltzako lehendakaria. Egunon, arratsaldean esan behar nuen. Eskerrak niri bakarrik etzaidan gertatzen. Egunon bioi, baita. Egunon bioi. Egunon bai. Bueno, pixkat jardunaldietan sartu baino lehen, aipatu dut Hernanik 2 urte daramatzala proiektu honetan sartuta, zertan datza burujabe izatearen proiektu honek? Bueno, burujabe proiektu hau sortu zen azkenean orokorrian herritarrei bere behar oinarrizkonak asetu nahi izatetik, ez? Eta asetzeko behar dian bitartekoiek aldan neurrian herrikoak izatetik, ez? Hausnarketa hontan bagento zen, baina gila da jada aztuta daukan pandemian, gauza batzuk ageriago gelditu zela, ez? Agerin gelditu zen, ezarritasun sistemak etziela erantzun ematen oinarrizko beharrei, ez? Hor ikusi genitun arrakala digitala onditu zela, muixukoak etziela iristen, eta barrez. Eta beharroiei modu publiko komunitarioan eman zitzaiela erantzuna, ez? Nik beti adibide berdina jartzen dut Hernani burujabe aurkezten hasten naizenean, ez? Guk adineko egoitza bat kudeatza genuen momentu hortan, eta muixukoak etzean iristen, eta beharrezkoak zian, ez? Herritarrak zian harrerara etorri, eta esaten zutenak josiko zizkigutela. Eta egin genuiena da, maindire zarrak eman, beraik etxetan josi, eta bueltatu ekarri egiten zizkiguten eginak, ez? Adibide txiki bat da, baina horrek erakutsi zigun, ezarritasun sistemak lortzen etzuna, herritarrak modu komunitarioan erakunde publikoekin elkarlanean ematen zela erantzuna, ez? Eta lortu genula, ez? Esan bezala horrek lagundu zigun, hausnarketa prozesu hori edo areagotza eta plan estrategikoa martxan jartzearena, ez? Eta hortik dator Hernani burujabe, ez? Gaur egun martxan daukaguna. Azken batean, tokiko garapen jasangarriaz aigea hitzeiten, plana horta zuzendua dagona, eta herritarren beharrei erantzuna ematenien plan sektorialak egiten ditu sektorez, ez? Izan zaintzan, izan elikaduran, izan energian, eta hemen guztian badago egiteko modu berri bat, ez? Badalako publiko komunitarioa. Plan sektorial hauek egiten ditugu herritarrekin batea, sektore bakoitzeko eragileekin batea, eta udalak batea, ez? Orduan, pandemiak bere gauza txarra asko izan zituen, baina guk zerrikasia aprobetxatu genuen martxan jartzeko hau. Eta aipatu duzu, behar batzuk identifikatu zenituztela herrian bertan, zein izan ziren behar horiek eta zein dia erantzuna emateko modua?
beharrak ikusi genuen zaurgarrien akzionak areta arrisko handiagoan gelditu ziala momentu hortan, ez? Eta sistema kapitalista honek hori egiten dula, ez? Zaurgarrienak arrisko handiagoan jarriaz, eta horri guztiari buelta eman behar zitzaiola. Nik uste genuen pobrezia energetikoaren gaia gero eta garrantzi edo indarra handiagoa hartzen ari zala, eta erantzuna eman behar zitzaiola, baina orain arte emandako erantzunek ez zutela balio, eta hortikan energia komunitatea indartu zen Hernanin, zaintza ere, beste zaintza krisi batean gaudela argi eta garbi dago, eta hor ere, askotan vulnerablenak dianak edo zaurgarrenak dianak gelditzen diala zaintzarik gabe edo isolamendu arriskoan, kasuan batez ere 3. adineko pertsonetan zentratzen nahian proiektuekin gabiltza lanean, eta elikaduran ere ikusten duguna da elikadura sistema honek bertako ekoizleak ez ditula zaintzen, ez? Kompetentzia gero eta handiago jartzen diela, eta horri ere buelta bat eman behar zitzaila. Eta nola egiten da hortan, lehen aipatzen genuna, ez? 3 eje horiekin, ez? Erakundea edo instituzio publikoak kasu honetan udala bitartekoak emanez, baina baita herritarrak modu antolatu batean beharrak diseinatuko dituztenak, eta eragileko sektoreekin ere elkarlanean 3 eje hauek edo elkarlanean behar hauei erantzuten. Eta burujabetzaren lanketa honetan udalbiltza ere aritu da, ez da? Guzti honetan nun kokatzen da udalbiltza? Bueno, egunon. Egunon. Uste Xabierrekin duen zarrerarekin nahiko garbi gelditu dela. Hernanire iritsi gea, batetik egiten nahi dian lanketak bestelako parametro batzuk ere kokatzen ditulako gure egunerokotasunean. Ulertu behar da udalbiltza bera ere zer den, non sortu zen, 25 urte betetzea dijoan erakunde publiko nazional bat da, partzuergo bat, udalek osatzen dutena, hautetsiak atxikitzen direnak, elkarlana bere baitan daukana, eta nolabait esan da, udalekin egin behar hori aurre eramatea dula, no? Eginkizunetako bat. Orduan, udal honetan, kasu honetan Hernanirekin eta Hernaniko udalarekin batera lan batzuk aurre eramatea dinamika hori dakan udal batekin, pues, logika baten barruan sartzen da. Eta bestalde burujabetzaren kontu hori, udalbiltzaren izanean dago burujabetza, Euskal Herri burujabe batetara iristeko egin beharreko bide hori, nazio eraikuntzan eman beharreko urrats hoiek, eta gaur egun garbi dagoena da nazio hau eraikitzeko egitasmo eraldatzaietatik tira berdegula. Egitasmo burujabetatikan, eta pixka bat hortikan iritsi gea bai Hernanira, duen zentzuagatikan, eta bestalde baduelako udalbiltzak izanean, bere izanean, erronka bat. Jardunaldi hauek sortzeko beharra nola identifikatu zenuten, edo jardunaldi hauek herriari zuzendutako jardunaldiak dira, nola identifikatzen da herriak beharra hau duela eta... Lehen esaten, ez? Oinarrezko beharrai erantzuna ematen etzaien momentutik, ez? Burujabetza klabeetan hitz egiten dugunean, edo sektoretako burujabetzaz hitz egiten dugunean, nik beti aipatzen dut, ez honek zer ekarriko dio herriari, ez? Aberastasuna, baina ez aberastasuna soilik mozkin edo klabe ekonomikoetan ulertuta, ez? Ez gara hitz egiten nahi desarrollismo etengabe batetaz, egiten tokiko garapen jasangarri batetaz. Eta aberastasun sozialaz. Hemen aritzeko ondo aipatu du, ez? Martxan jartzen nahi dianea da Euskal Herri osoan zehar, eta nire dagokidan ez Hernanin, proiektu berritzaileak oso. Proiektu berritzaileak ekimen ekonomikoak ere badianak, hori aztu gabe, baina klabea edo indargunea mozkin ekonomikoak irabaztea ez dutena. Noski, jasangarritasun ekonomiko bat behar duten proiektuak badia, baina zentruan dutena interes soziala eta pertsona erdigunean izatea. Eta hori da herriari dakarkiokena. Eta beste puntu batetik ere herritarrak aktibo izatea parte hartzen proiektu hauetan, baita ere proiektuekiko atxikimendu handiagoa eta iraupen handiagoa ere nolabait ere edo aseguratzea, ez, proiektu hauekiko. Eta Aritz, udalbiltzaren ibilbide azken garaiotan nolakoa izan da burujabetzaren arloan zehar? Uste zarreran ere botetera 25 urte ditula betetzea dijoala udalbiltza.
aurrekoan lagun batek esaten zidan, erakunde batek, edo nork, hainbeste urte irauteko jakin izan duela baita ere garai berrietara, kontestu berrietara egokitzen, eta nik uste dut udalbiltzak ere jakin izan duela, 1989ko hartatik, oso kontestu politiko eta historiko konkretu batean ematen zena pixkat egokitzen. Hausnarketa ezberdinak egin dira udalbiltzaren baitan, udalekin, partzuergo kideekin, hautetxiekin, interesanteak izan zitezken pertsonekin, eta hor egokitu egin da. Udalbiltza junda pixka garai berri horietara egokitzen. Eta bereziki, nik uste eztabaida eta hausnarketa ezberdinetan ertendan zerbait izan da tokiko garapena eta burujabetzaren ildoa garatu behar izatearena. Anaiz hitz egiten, 2017 buelta horretan hausnarketa horietatik hildotako bat hori ertentzen, eta azken legegintzaldian orduan ertendako horri beste buelta bat eman zaio, besteak beste hala eskatu zaiolako udalbiltzari ere, kideek eskatu dietelako. Eta asko zentratu da lanildo desberdinetan, 17 bat lanildo desberdinetan, ezinbestekoak direnak pertsonen ongizateari begira, eta gero, azken urtetan, bereziki zentratu da lanildo estrategikotan esango genuke, herri honentzat estrategikoak diren lanildotan, horietako bat, ja, pixkat aurreratuta dagoelako energiaren kontua, energia burujabetzaren kontua, eta egiturak eta bera ere aldatu inberri izan da erronka berriei erantzun ahal izateko, eta herrietan jada aurreratuta dituzten egitasmo eraldatzaile horiek, herrigile hori, publiko komunitario hori, beste eskala batetara pasatzeko. Hortik pixka bat egin duen ibilbidea udalbiltzak, udalek eta herriek askotan erakundeak baino aurreratuago daudelako eta beraiek bultzatzen egungo eredu sozioekonomikoak irteerarik gabeko bidera garamatza. Gero eta azkarra. Larrialdi klimatikoa, baliabide naturalen agortzea. Desberdintasun sozial eta ekonomikoak, zaintzen krisia. Honi guztiari gainera, COVID-19ak sortutako osasun krisia gehitu zaio. Aurretik datozen krisiak azaleratu eta azkartu dituena. Orain arte ezagutu dugun mundua, hankazgora jarri duen krisia. Bidegurutze batean gaude. Zirt edo zart egiteko garaia iritsi zaigu. Betiko norabiderantz jarraitu dugun bidearen mugara iritsi gara. Eta honen aurrean, Hernan zer. Bide berriak urratu eta horiek elkarrekin ibiltzea dagokigu. Bizitza posible egiten duten sektoreak berreskuratu eta bizibaldintza duinak bermatzeko bideari ekingo diogu. Bizitzak erdigunera ekarriko ditugu. Burujabeak izango gara. Zaintzen arloan burujabe, zaindua izateko eskubidea denon eskura jartzeko eta zaintzaileen lana duintzeko. Elikaduran burujabe. Bertan ekoitzitako elikagai osasuntsuekin elikatu gaitezen. Energian burujabe. Pobrezia energetikoarekin amaitu eta transizio ekologikoan gure ekarpena egiteko. Telekomunikazioen arloan burujabe. Arrakala teknologikoari aurre egiteko. Eta berdin, merkataritzan, kulturan, lan munduan, zein beste arloetan. Burujabetzarako bidean, sektore guztiak saretuko dituen tokiko monetaren bidez, sortzen dugun aberastasuna bertan mantendu. Eta era justuan banatuko dugu. Eta hau, nola egingo dugu? Gobernantza eredu berri bat proposatzen dugu. Gobernantza publiko, herritar, ekonomikoa. Publikoa. Udalak burujabetza horiek bermatzeko beharrezkoak diren baliabideak eskuratuz eta herritarren esku utziz. Herritarrek beharrak identifikatu eta buru belarri saio hori prestatzen, eta ostirala txaldean dagokionen
dagokionez Euskal Herrian herrigintzatik sortu diren proiektu desberdinak ekarriko ditugu eta ezagutuko ditugu, Laudioko Araialdea ekintzen faktoria, Bergarako Ehundu, Baionako Euskal Herria Burujabe eta Hernanin ere sortu den Bidea herritar taldearen esperientziak ezagutuko ditugu. Eta gero bukaera bai, larun batean burujabetzan egunarekin edo emango genioke, herrian sortu diren ekimen desberdinek azoka moduko bat herrian zehar izango dute, eta azokako postuz postu esperientza hauek denak ezagutuz joango da, eta bukaera bazkari herriko batekin emango diogu. Badu begietan Xeberrek aipatu du ostiral goizeko lan saioak udalbiltzatik antolatutakoak izan dira, zer egingo da ordutxo horietan? Utxiko nioke baita ere aurkezpen egin genunian Hernanin han botatzen zen burujabetza hitz egiten ari gara, baina bestalde marko normatibo legal batean bizi gara, herritako realidadea da baita ere ditugula tekniko desberdinak, jakintza desberdinekin, ezagutza desberdinekin, gakotxe tartian, mania desberdinekin ere bai, eta herritatik irteten den eskaeretako bat dela, egitasmo publiko komunitarioak, eraldatzaileak, burujabetzan urratsak eman ahal izateko, korapilo desberdinak ere azkatzea tokatzen zaizkigula. Eta horrezin bestean, munduan zer egon daitezken esperientzi desberdinetatik ikastea tokatzen zaigula, eta ezagutza guzti hori ere pixkanaka hartzen joan behar garela, egitasmo hauek ezinbestekoak zaizkionak gizarte honi eta mundu honi garatzen joateko. Hori esan da, eta hori ere bada, pixkat jardunaldi hauen nahietako bat ere hori ere bada, hori esan da bai izan nahiko nuke foro habetan edo jardunaldi habetan ere ez da landuko, baina bere garaian udalbiltzak ere landu zuela badu energia gida bat eginda, energia komunidadeak, energiaren inguruan egin beharreko transformazio guztia herrietan errealitate bada gaur egun, lehen esaten nuen bezala, ez da, herrietan askotan askarrago doaz, hainbat administrazio eta erakunde baino, eta badoaz herriak martxan, eta gero eta komunidade energetiko gehiago daude, eta gero iniziatiba interesanteo daude. Eta hor, bere garaian udalbiltzak ere energia gida bat osatu zuen, herrien eta herritarren eskura ipini zuena bidea erresteko baita ere. Bai, Euskal Herrien esperientzia jaso da, esperientzi guzti hori biltzen zuena eta jasotzen zuena. Eta gero hortikan beste ariketa bat egin zuen, eta gero utxiko diot gero hori, eta zen foro bat antolatzea, besteak beste udalbiltzak erakunde bezala jakin alizateko iparra non jarri berduen eta nondi jo berduen, kasu hortan energiaren inguruan. Behin bilketa guzti hura eginda ondorioak aterata, gaur da egunan irten zen ondorioetako bat zela, hortik zer dauden komunidade energetiko asko horiek nolabait esan da zaretzen. Hasi behar garela, zaretzen komunidade energetikoak eta horren inguruan bueltaka dabiltza zen eragile desberdinak. Eta gero bagenitun herri honetzat estrategikoak, Xabierrek aipatu ditu baita ere gaina pertsonei nola eragiten diguten egunerokotasunean, zeuden hainbat gai estrategikotza jotzen ditugunak eta ala baloratu direnak eta jardunaldi hauetara ekarriko ditugunak. Bat elikadurarekin zerikusia izango lukeena, beste hezkuntza legea dela eta ez dela gaia mai gainean jarrita dago kontu hau hezkuntzari eutsiko zaio, zaintzaren kontua komentatu du Xabierrek eta horri ere ezinbestean eutsi bertzaio, ezinbestean eta urgentzia handiarekin eta gero lanak hartuko du zentralitatea. Gai horiei eutsiko diegu Hernaniko jardunaldietan.
aipatu bezala, Hernanin hasi dituzue jardunaldi hauek, eta, bueno, hemendik pare bat astera ospatuko dira, baina Hernanin hasi bada ere, hau zabaltzea gustatuko litzaizukeela jakin dugu, edo behintzat, Euskal Herrira maila burujabe izatea, ez da? Bai, hortako dia ere jardunaldi hauek ez, aritzek aipatu duen bezala, egin daiteke, ez? Hasieran aipatzen genuen ez, erronkak oso potoloak dira, mundu mailako erronketa zaigaitzeiten, eta gu azkenean tokiko erakunde batzuk gea, baina aukera ikusi dugu tokikotik eragin daitekela eta egin daitezkela. Ez zailtasunik gabe, ze aritzek ere aipatu du ez, udalak eta administrazioak ere marko normatiboa daukagu, eta marko normatiboak ez du errezten hau martxan jartza, baina aukerak badaude, zirrikituak badaude, eta hortan saiatu barga, eta hortan gabiltza, ez? Zabaltza, bai, tokikotik hasi, baina tokikoak elkar saretzen balin bagea indarra handiagoa izango da, ez? Eta honekin lortuko dugu azkenean, herriz herri, Euskal Herrian, burujabetzak ere martxan edo indarra handiagoa hartzea, ez? Eta jardunaldi hauen helburua ere bada, ez? Interesa daukaten hautetsi herritar desberdinak elkartu, aukerak, zailtasunak ikusi landu modu praktiko batean, eta, bueno, pixkanaka gure buruagan ere segurtasuna izan, eta ausardi hartza olako ekimenak edo ekimen berritzaileak martxan jartzeko. Nik uste argi gelditu zaigula pixka bat, burujabetza beharrezkoa daukagula naiz eta batzu bagenekien hori, eta gehiago jakinina izan ez gero, hori, 19, 20 eta 21 Hernanira gerturatu daitekela jendea, bai esan? Posible da, no? Bai, noski. Bai, noski. Demora baldi magaritzaz, bentsatez, Xabierren nahi eutxita, hor badago beste erronka bat, nik usten dut, tokian ari gara lanean, Xabierrek ondo komentatu du, gaina biltzen bagara indarra bikoiztu egiten dela, edo hirukoiztu edo dana dalakua, eta nik uste Euskal Herriak ere baduela eskala oso polita gauza desberdinak probatzeko. Aurkezpenean ere komentatzen genitun, eta nik uste jardunaldi hauek ere ager jendeak zer dioen, nola egin daiteken, ez bai da bakarrik botatzea, oso ponente onak ditugu, ostiralian adibidez zaintzaren inguruan miren emaginetik edukiko dugu, elikadura laboratxan ganbarako Iker ere badatorkigu, hezkuntzarekin Nora Salbotx datorkigu, botako dute beraiena, no? Oinarri bat jarriko dute. Baina entzun berdegu, jendeak zer idea ditun, eskalatzeko ere bai, tokian lanean ari gara, baina badago beharra toki horretatik pasa eskualde mailara, herrialdera, Euskal Herri mailako eskalatze hori egiteko, eta horra adibidez udalbiltzak ere badu erronka bat hori nola egin. Eta nahiko genioke ostiraleko jardunaldi horiek ere, nola baita esan da, argi pixka tipintzea horri guztiari. Ez, aipatu hemen azkar batean egitaragoa gainetik errepasatu degula, baina badaukagula webgune bat, egitaragoa bertan agertzen dana, izen emateko ere badana, eta burujabetzak.jardunaldiak.eus da, eta bertan ere norbaitek zalantzaren bat izango balu ere, gurekin harremanetan jartzeko ere aukera izango luke. Esandakoa Hernanik udalak eta udalbiltzak Hernani burujabe herri proiektuarekin elkarlanean 3 eguneko jardunaldiak antolatu dituzte. Urriaren 19 ko 21 Xabier Lertxundi Hernaniko alkateak eta Aritz Alberdi udalbiltzako lehendakariak azaldu dizkigute. Informazio gehiago izango duzuen noski burujabetzak.jardunaldiak.eus webgunean, eta guk eskerrak ematea besterik ez dugula, zuek agurtu aurretik. Xabier, Aritz, mil esker, arrakasta pila, eta batez ere Euskal Herri guztira datzeko egitasmo horretan izan dezagula berriz ere kafe hartzeko aukera. Eskerrik asko. Izan ondo. Mientras tú y yo nos quedamos fuera, los dos así, flotando eternos, mientras ciudades arden enteras, esta ciudad se quema.
aurreko astean ere jakinarazi genizuen, baina Iko Kuiagua talde venezolar, italiar, espainiar, denetarik duen talde honek, Madrildiko Euskal Herrirako bidaia egingo du lehenengoz, eta urriaren 12an, ostegun honetan Tolosan ariko dira frontoien, eta urriaren 13an Dabadaban Donostian, eta guk Dabadabako kontzerturako 2 sarrera bikoitz dauzkagu zuen artean zozkatzeko, eta hortarako idatzi gure WhatsAppera 688-724-844 sarrerak hitzarekin, edota gure storitan ere topatuko duzen zeldatxoan, edota gure txatean, edo nahi duzuen tokian, ostiral honetan Dabadaban izango dira, gaueko 9:00 Iko Kuiaguatarrak, dantzarako eta munduko musiketan goxo murgiltzeko aukera paregabea, guk 2 sarrera bikoitz zuentzat idatzi sarrerak gure edozein bidetatik. Se queman ciudades enteras, flotando en noches eternas. Esta ciudad se quema. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak, egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Demora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztiak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Zan momentu bat oso gogorra orokorrean. Bai politika gintzan, hor zeuden itun antiterroristak eta ezker abertzaleko kontrako eraso desente zegoen. Ukalta gero esan nion, Oteizari esan nion, oye, te he grabado todo, y lo vamos a dar tal cual. Hala, egun hortan bertan emanuen oso osorik. Eta handik 3 egunera zinta hori falta zen. Bueno, sartzen ziren, eta nik esaten nien klase partikularrak ematen dituela, eta zeinek esaten ziren ez? 5 urteko aurrak, nire etxera etortzen balen bazian, ni magisteritzako tituluduna nintzanik, onartu behar zuten, ez? Aipatu egin nuen aipamena, Gruzian zina, eta Parsoron aipamena egin nuen. Eta handik astebetera edo, aurrak egin nuen, dekreto bat hartu zutela Bilboko diputazioan, eta herriz erikapaiatik debekatuan ingoratu hori. Ez dena naiz irratian, asteartero iluntzeko 7:00. Goizeko 11 eta 43 minutu hementxe gara, zuzenean naiz irratian, bigarren kafean eta aurrera goaz, Gazara, Israela eta asteburuan jasotako berri guztiei heltzera horrengo minutuetan. Keep calm and bigarren kafea. يمام ويل الهوى يمام ويليا ضرب الخناجر ولا حكم نادل فيا
يمام ويل الهوى يمام ويلي ضرب الخناجر ولا حكم من هذا الفيل يا ريت صدري جسر. Urteak dira Palestina eta Israelgo tentsio unen eta gerren inguruko albisteak gurera iristen direla. Okupazioak, atakeak eta borrokak beti izan dira bi izen horiei lotuta eta pasaden larunbatetik bertara begira gaude. Beste eraso batzuek gerraren metxa piztu bai dute. يمام ويل الهوى يمام ويلي ضرب الخناجر ولا حكم من هذا الفيل يما رجعنا بعيون. Larunbateko goizaldean hasi ziren bertako albisteak iristen. Gazako miliziek ustekabeko erasoa egin zuten Israelen aurka, koeteen deskarga eta gizon armatuen infiltrazio handiekin, aurrekaririk gabeko operazioa izan zen. Hamasek Gazako zerrenda banatzen duen esia utzi zuen. Israelen infiltratu zen eta hainbat lur berreskuratu zituen. Ehunka israeldar hil eta harrapatu zituzten eta horri erantzuna emateko Israelgo estatuak gerra estatua aldarrikatu zuen. Dozenaka hegazkin militar israeldarrek burdinazko ezpata operazioa hasi zuten. Hamasek Gazako zerrendan dituen hainbat instalazioren aurkako bombardaketa. Gazako osasun iturrien behin-behineko datuen arabera, gutxienez 413 palestinar hil zituzten bombardaketetan eta beste 2300 zauritu. Gainera, Israelek jakinarazi du ebakuatu egingo dituztela Gazatik gertu bizi diren israeldarren komunitate guztiak segurtasunagatik. Beraz, ondoriozta daiteke erasoak gogortuko dituztela. Honen aurrean, milaka iritzi, babes eta eraso sortu dira besteak beste, Europako Batzordeko presidenteak gaitzetxe egin ditu Hamasen erasoak, eta Israeli elkartasuna adierazi dio. Bestalde, Egiptok harreman estua mantendu du Israelen eta Palestinaren arteko gorakada geldiarazteko asmotan. Palestinaren aldeko elkartasuna ere adierazi dute hainbatek eta horregatik datozen egunetan hainbat elkarretaratze deitu dituzte. Iruñean gaur, arratsaldeko 6:00, Bilbon, Areatzan, urriaren 10:00, arratsaldeko 8:00, egun berean Donostiako bulebarrean arratsaldeko 7:00 edota Gasteizen Andramari Zuriaren plazan, urriaren 11:00, arratsaldeko 7:00. Zaila da, urruntasunetik halako gatazka baten berri behar bezala ematea, informazioa baetik pasa, aztertu, sortu diren interes gurutzatu mordoa nolabait prozesatu, eta zuekin entzuleekin elkarbanatzea, baina, elkartasun mugiko mobilizazio hauen inguruan eta gertatzen ari denaren inguruan beste ahots bat eukitzeko eta gertuko ahots bat eukitze aldera, Eneko Kai Euskal Herriko Palestinarekin elkartasun mugimenduko kidea daukagu telefonoaren bestaldean. Eneko Kai, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Kaixo, egunon eta eskerrik asko zuei. Lehenik eta behin egin beharreko galdera, nola ari zarete bizitzen, nola esango zenukete laburbildu daitekela gertatzen ari dena, esan da bezala zaila baita informazio guztiaren artean eta batez ere nazio artean Israelen genozidioa zuritzeko urtetan egon den joera horren artean egiazko informazioa lortzea den zailarekin. Ze balorazio egiten duzu asteburuan gertatu den honen inguruan? Larun batetik elkartasun mugimendutik kezkatuta gaude, oso kezkatuta gaude, ni behintzat egunero goizean esnatzen naizenean Palestinan eta Gazan ditudan lagunei idazten diet eta erantzuna jaso arte, nahiko urduri eta kezkatuta ibiltzen naiz goizean zehar, jakin gabe bizirik edo hilda dauden, ez? Orduan, oso kezkatuta gaude, ulertu behar da hau guztia gertatzen dela okupazio eta apartheid sistema baten pean eta testu inguruan, 75 urte baino gehiago daramala herri palestinarra okupatuta eta etengabeko erasoak pairatzen eta sufritzen, ez? Eta horren erantzuna bada baita ere larun batean Hamasek egindako eraso militarra Israelen kontra. Eneko, beldurra edo kezka neurri handi batean, ezagun bazaigulako Israelek nazioarteko akordioen ez betetzeko sistematikoki mantendu duen politika, gehiegikeria militarra, genozidio aipatu dut lehen, Hamasen eraso hauek
aitzakia ezinbesteko eman diote Israeli, orain arte erakutsitako gehiegikeria guztien gainetik, are eraso gogorragoak egiteko, eta hori da ez, kezkagarriena edo beldurgarriena oraintxe. Eta batez kontutan hartuta, ultraeskuineko gobernu bat dagoela gaur egun Israelen, ultraeskuineko alderdi politikoek fasistak eskatu diotela Netanyahuri behin eta berriz gobernura iritsi zirenetik Palestinarren aurkako erasoaldia bortitzagoa izan behar dela, bai Zisjordenan eta bai Gazan. 2023 urtea odoltzunetako bat izaten ari da herri palestinarrarentzat, ezin ditugu ahaztu Jenin, Nablus hirietan egondako eraso militarrak, ezin dugu ahaztu baita ere maiatzean Gazako zerrendaren aurkako eraso militarran baita ere 33 palestinarrera instituera Israelek, orduan urteriko odoltzunetakoa izaten ari da, eta orduan orain espero dugun erasoa askoz eta diagoa izango da, eta hurrengo orduetan uste dugu lurreko eraso horri ekingo diola Israelgo estatuak, horrek Gazan izango duen eraginarekin, ez? Kontuan izan behar dugu Gazako zerrenda 2007 urtetik blokeatuta dagoela, ekonomikoki, eta Israel kontrolatzen duela zein sartu eta zein irteten dat Gazako zerrendatik, eta zenbat material eta zenbat elikagai sartzen diren Gazako zerrendan, Israel kontrolatzen dituela bai lurreko eta itsasoko eta aireko mugak Gazan, eta bertan bizidan krisi humanitarioa oso larria dela, ez? Eta honek areagotuko du, eta azkenengo orduetan, gaur goizetik ikusi dugu, Israelek errefuxiatuen kanpamenduetan Gazan, hainbat eraso egin dituela, eta sarraskiak burutu egin dituela, hainbat pertsona eraitz eta batez ere aurrak eta emakumeak, ez? Orduan, hurrengo orduak oso gogorrak izango dira herri palestinarrarentzat eta Gazan bizi diren biztanleriarentzat. Eneko Euskal Herriko Palestinaren elkartasun mugimenduko kide zara, kide asko zarete Euskal Herrian mugimendua osatzen duzuenak, eta asko zarete Palestinar lurretan lagunak dituzuenak. Pentsatzen dut zuk daukazun kezka hori eta goizero mugikorrarekin duzun tensio hori, gainontzeko kideek, mugimenduko kide direnek ere badutela, ez dakit azken orduetan bestelako informazio hori jaso duzuen bertatik, lagunen aldetik, azpimarratzekoa den zerbait heldu zaizuen eta pixkatola atentzio eman dizuena edo. Urik eta elektrizitaterik gabe daudela, interneta ere moztu egin diela Israelek, kontutan izan behar dugu Gazan 2 milioi pertsona baino gehiago bizi direla, sitiatuta, bertatik esaten digutena da ezin direla inora joan, Israelek abisu eman die beraien ezetatik alde egiteko, atzo bertan Netanyahuk esan zuen eta eskatu zien palestinarrei Gazatik atera daitezen Gaza desertu bat bilakatzeko, eta egia esan da, palestinarrek Gazan ezin dira inora joan, mugak Israelek kontrolatzen dituelako, eta orduan ezin dute alde egin. UNRWAko Nazio Batuetako agentziaren eskoletan daude palestinar asko errefuxiatu gisa, eta kontutan izan behar dugu baita ere, Gazan bizi den biztanleriaren 80% baino gehiago errefuxiatu palestinarrak direla, eta berriz ere beraien etxeetatik kanporatuak izatenak direla gaur egun beraien herrialdearen barruan, ez? Orduan egoera oso gogorra eta momentu kezkagarriak palestinar herriarentzat. Suntxiketaren gaineko suntxiketa da, esan da bezala errefuxiatuak behin eta berriz euren bizitza berregiten dabiltza azken hamarkada hauetan, eta gero eta egoera gogorragoan. Lehen aipatu dugu, badirela, bake prozesuaren eta suetenaren alde dagoeneko aldarrikapen egiten ari den estatuak. Zuk aipatu duzun bezala, Israelgo administrazioak gidatzen duten indarrek eneko, hori are zailago egingo dute, eta orain uste dut badagoela mendekuaren politika bat ezarrita, Hamasek egindako eraso hori gizarte zibilak ordainduko duelako hurrengo ordutan. Era bat, eta gure uste zuetenak ez du ezer konpontzen, ez? Hainbat zueten bizi izan ditugu azkenengo urteetan, Israel eta Hamasen artean, ikusi gu baita ere resistentzia baketsuak ez duela inolako erantzunik eta konponbiderik aurkitu Palestina herriarentzat, azkenengo urteetan, koloniak areagotu egin dira Palestina okupatuan, are eta preso politiko palestinar gehiago daude Israelgo kartzeletan, kolono israeldarrak geroz eta bortitzago ari dira palestinarrak erasotzen,
lurralde okupatuetan, hau da, resistentzia baketsuak ez du baita ere erantzunik eman, eta are gehiago esango nuke, herrialde arabiarrak Israelgo estatuarekin harremanak normalizatu ditu baita ere azkenengo urteetan. Hortaz, hau ez da gerra bat, hau da okupazio baten kontra herri batek burutzen duen resistentzia, modu askotan egin duena orain arte, hau beste bat da, belaunaldi berriak daude baita ere Palestinan, etorkizunik gabekoak, okupazio baten pean jaio direnak, eta, bueno, hau beraiek aurkitutako resistentzia mota bat da baita ere. Orduan, zer egin barko da eta zer egin barko ditzateke, Israelgo apartheid sistema mantentzen da nazioarteko komunitatearen konpliziari ere esker, eta baita ere enpresen konpliziari ere esker. Eta Euskal Herrian badugu enpresa bat esate baterako, KAF enpresa, Jerusalen ekialdean tranbia bat eraikitzen ari dena, lurralde okupatuetan dauden koloniak hiriarekin konektatzeko. Kolaborazio eta harreman ekonomiko eta politiko eta diplomatiko hoiekin amaitzea izango litzateke gure ustez, konponbide bakarra, palestinarrek beraien eskubide eta gozatu dezaten. Esan da bezala eneko eta azken minututan gara elkartasun eta salaketa konzentrazioak deitu dituzue Palestinarekin elkartasun mugimendutik. Gaur bertan Iruñan arratsaldeko 6:30 izango da, Bilbon areatzan bihar urriaren 10ean eta baita Donostian ere arratsaldeko 7:30 eta Gasteizen asteazkenean izango da, urriaren 11an arratsaldeko 7etan Euskal Herriko hainbat eta hainbat hiritan mugimendu hori eskatuko duzue. Konzentrazio horietan azpimarra batez ere elkartasun transmititzea horretan jarriko duzue, baina baita esan da bezala Israel egin beharreko boikotean eta hori da urtetan ere exigitzen ari zaretena, eta askotan Euskal Herriko hainbat instituzio eta aipatu diguzu enpresetatik gertatzen ari ez dena oraintxe ez? Hori da, eta nik uste dut herri moduan gu ere elkartasun hori hanbaitetan adierazi dugula Palestinar herriarekin, askotan atera gara Euskal Herrian kalera, Palestinar herriarekin elkartasun hori eta babes hori adierazteko, eta nik uste dut oraingoan baita hala izango dela, eta hori baita ere bada ez, gure munduko kontraesan handi bat, herriak Palestinarekin elkartasuna adierazten duen bitartean, gure gobernuek Europar Batasunak okupatzailearekiko babes adierazten dutela ez, nik uste dut herriak edo herri moduan historiaren leku egokian gaudela eta horrela izan behar duela. Eneko Kaie, benetan mila esker guretzat tartea hartzeagatik, benetan, gogorrak, estuak, estresanteak eta kezkaz beteriko orduak diren hauetan, Euskal Herriko Palestinaren elkartasun mugimenduaren izenan aritu zara gurekin, hemendik besarkada bat, mugimendu osatzen duzuen guztioi egun konplexu hauetan, eta izan daitezela urrengo egunetako aipatu ditugun, Iruñako, Gasteizko, Donostiako eta Bilboko manifestazioiek jendetsuak eta entzun dadin, zein den herri honen posizioa gatazka honen inguruan. Besarkada handi bat eta laizter arteneko. Son eskerrik asko eta egun honetan. Todos los caminos son de arena y las carreteras esperan por ti. Detrás del pañuelo se me quema la esperanza de poder verte reír. Quedan perros muertos en la acera. Soy una flor seca a punta de fusil. Carlos Txagunen La vida amurallada kantu honekin, el Lazarillo Zizekekin egindako kolaborazio ondoriozko kantu honekin amaituko dugu. Gaurko bigarren kafea, urriaren 9 bigarren kafe hau, June Romatet Ibarguren, eskerrik asko eta datorren astelehen arte. Datorren astelehen arte. Goiuri ezei zarandia, eskerrik asko eta bihar arte. Bihar arte. Eta zuri entzule eskerrik asko eta plazer baduzu bihar arte goizeko 10:05 hemen izango gara Naiz Irratian orain, jarraitu hori informazioaren etarte izango baita minutu terdian, 12ko boletinarekin. Y la vida amurallada y la muerte es el despertador y la luna tan callada que se pone roja de rubor y el hombre solo palabras se hace viejo cuando sale el sol
y la vida que se escapa. ¿En qué bala está tu corazón? Todas las heridas son la misma sangre, no valen trincheras cuando aprieta el hambre. Nunca tus pupilas pueden ser vencidas, un mundo en silencio es un mundo homicida. Yo le grito al aire que te dé la vida. Keep calm and bigarren kafea.